Ni uste ja denbora bastante paso dela, ez? Garraiko golpe hartatik gen eta ni egin izan da ez detik uste niore, lehenko urteko bukaerako golpe horren itziken egin eta momentu hartan paso berrego eta ni uste ton ja esaten bezala borroni konta nuba eta partioaren ondori zu, beste inter bat eman dion, temporei aldan ondora azteko, ez? Ni uste lehenotik gen, hasi jante rementeriatik gen, esan porteru edala, ez? Orduan aztik eragizunin lagatzia, karbizon portero bat ebergen nula, guzik jetzaola inore juvenitati isot zani, hante rementeria lehen hemen ibiliteko mutile, ni uste porteri on batek bitzeko taldiek erdula lehenotien kompetentzi bat, ez, puesto honetan, eta ni uste, lehenko urtien Xuanek eman zuen maila ona jarraipen emateko fitxe dula hante rementeria guzti dulako maila berdintzu daukela bi porteruek eta kompetentzi onak dugula Xuanek porteri zen. Eta horretik, eta izan da anterrementeria, eta Iker Mastrean bate da ondala bi urte jodozun jogore bat anitasunan, eukien pajikin temporada bukaeran delantenan Joritz Mendizabalek esan zuen lagaitezula, sortu zen Iker Mastreanen fitxaketa hori. Ni uste dela jogore bat bere foleko rekorridukin esperientzi puntu bat emango juna, eta lehenko urtin temporada bukaera txampa hortan taldiek eukizun esperientzi falta hori hiltzeako hortik bidaute jogore importanteak izan dutela. Pretemporadan azkenin atatzeko ona izan den, otxarra izan den, ni uste aztin barrako lana geixo balorar deula eta ez hogei jauen bost partioak ustezo ez. Ni uste lan bat ona indala, jogore geixenak oporrak bintzet aldan neurrixen laik ebela eta bintzet egun gehala entrenatzen beti mesortzi hori lagun kopuru hori da ni uste hori importanti gala eta jute aldi maia bixet jogei jauen partio eta danetik onda ez. Lehenengo partio jogean ikusi genuen maia honeko taldea dizentzala Vitoria eta konkluizio hartatzeko etzala partio gina. Gero jogean zen triangularra eta urrungo partidue bergarakoe irazi eta imagen hona eman genuen. Pixet iziliken esatana punto negatibo pretemporada izilik eguele deban jaso genuen porrota, baina nik uste gero durretan kontra eman genuen itxurikin, pretemporadai hartu genuke, pretemporada ona, lankarga egon dela eta balizio diun, ez du honetan, itxuri ona eta partio ona egin, ez hori izan. Ni uste helburu izin berdula lehen urteko sortu zen ilusizio hori eta inder hori askotiko herri mailan segitzeko ni uste onkuk importantzi gehiago gula lehen urtien, baina lehen urtien eskatzen gino bixet afiziona hoi osaliei txarloira etortzeko, ni uste hori lortu genula bai gure joko honakin eta bai gure emaitz honakin eta oin, salie ilusio naute jarraitzeko ni uste gu da gula giltza hori eta euskal gozana hori da segitzi tanok lehen urtean ikuien ilusio horrein eta lehen urteko jarraipen bat izitean urteko demora hori. Nik uste gauze bageala, plantilla bezala ez da aldaketa hondik egon. Azkenin oinarri bezala lehen urteko taldie da, lehen urtean gauze izin baldin behinean, aurten pentsa behar dugu gauze izinik edula. Hortako zen berda, nik uste hortako lehen urteko lana jarraipen bat iziten jarraitu behar dula eta gero lehen urtean biharren atagen dulago, nik uste ez dugula pentsau behar dana baino obio gehanik ez.
zin berdeula gu geu, kanpo fuelien, eta gu geu maila ematea baldin badu, lehen urteko temporadatik urrin ibiliko dela, antzeko temporadatik egu. Lehen urteko jarraipen berdineo gexo matia, eta ez baldin azten lehen urtin hasi ginen bezala temporadia, pazientzi punto bat egitzeko baita, txarrenea jundera, eta nik uste nahitezuna dano batea baldin daude berriz urte hon baten aurrien egon nirekela. Lehen urtien bizin kontra lehen gotako jornada eta joan ginela, korez baldin bano bosgarreno jornada nola joan ginen, eta partio azkeneko jugadan irabazi genuen. Ni uste temporada zirago partidu tanak izitegela arriskutzu, ondigen ez da gulago norbeak zematainako maile eubiliken, eta gero ez da guztare pretemporada on batetik datozten, nola da ondigen taldie, baina nik uste partido bat topa dugula zaiel lehenotiken, gero jarri duen ordutei izatik eguardi bat mabizei ikusiko dugu, ze guardide topatzeko, baina lehenko gazteko behiru eta jardi bat jure pixete izildik bat bitaldintzat fizikamente zigiuliken partido bat, baina gure jogut jarri bat egio jola gure pasa, partido atatzeko gara. Lehen urteko taldetatik konparaute, Aretxabaleta bat dator, hirugarreko mailatik bajauteko talde bat, neu pentsatez iziligela talde bat, horko zen ibili zen da bat aurreko urtetan, eta nik uste topo bat jaula lau bost talde, gurekin bate egligoienak horko zen, lehen urtien biharro txandan, biharrengo bueltan bukozu oihartzun bat, fuerte bukozuna, Hernani bat nik uste torri bilikoala, Mutriku gure bitu lehen urtien ze talde, isotako talde bat ez temporada entzun, eta ego beti hartetzeu sorpresa matek ez, ego lezien liga arrazat ere, berrez isotako talde bat, ez da nik uste berrez izingoala oso igualauteko kategori bat, eta partiduana afronta ergo joula partido zaio bezala. Nik uste egoera askotan mesere likela, biharreko puestuen bukadun talde batek euki berluke partido zaiek eta importantik jokau ditula lehen urteko temporadan, eta horrek laundun berdiu, aurten tokatzen emezizko logo partidu afrontatzen, eta iziligena pixkete pega iziligen zaizlige biharren atatzezu eta gilizkezun presizio punto hori, berriz lago temporada bat egeko, ez guretik bestu aso barru, baina igual kanpoko influentzize, herri mailan, biharren ende, eskako juela lehen atatzi, lehen urtin biharren atago lago, baina uste pentsatzen hola pentsar dugunek eta pentsar dugu asteroko partiduan eta horre emango bukaera temporada bat egitea.